urtero bezala inauteritako lan baten, atea geharralde eta burondikin aurren gozameneako, eta aldezarretik ibiliko geha goiz guztia, sike haber jendea animatzean, euraldi politxe, eta holaxe, ondo pasa inauterik. Urtero bezala, musika eskola antolatzen du inauteritako lan baten kale jira bat, haizezko eta perkusioko instrumentokin gure inauteritako errepertorio lantzeko. Alde batetik jotzen ditugu errepertorio tradizionala, peio ziri-ziri, galtzaundi eta bar, eta beste aldetik urtero saiatzen ditugu elkarteko kantak lantzen. Eta aktibidade hau eskola txiki bat da haientzako inauteritako kantak ikasteko eta gero kapazak izateko beste txarangatan edo beste konpasetan kanta hauek lantzeko. Yeah.